zaintzeko lanetan arduratzen diren persona asko maiz, ohiko bidetatik izan beharrean lan kontratazio hori ez ohiko bidetatik izaten da, eta kasu batzuetan gertatzen da informazio eza eta baita ere gerta liteke baldintza ez egokietan ematea zerbitzua, ez? Hori nolabaiteko horrelako hutsunea gertatzen direnean hori bideratzeko eta kalitatezko eta konfidantzazko zerbitzua eskaini ahal izateko ekimen hau abian jartzea pentsatu da eskualden mailan, ez? Etxeko lanetan edo zaintza lanetan dabiltzan personen lan-poltsa bat osatuko da, ez? Eta antolatuko dira prestakuntza ezberdinak, adibidez prestakuntza profesionala zerbitzua egoki eman alizateko, baita ere euskararen inguruan nolabaiteko ezagutza gutxieneko maila bat izateko zerbitzua emateko garailean, eta gaitasun sozialak eskuratzeko ikastaroak ere egingo dira. Egingo dena da baita ere etxeko lanetan edo zaintzan aritzeko langileak behar dituzten familiei bitartekaritza eta aholkularitza zerbitzu bat martxan jartzea, eta lan eskaintzak kudeatuko dira, lan legediari buruz eta kontratazioak egiteko zein pausok eman behar diran informatuz. Hori aurrera eraman ahal izateko antolatu dira 2 bilera, lehena lan egin nahi dutenentzako eta bigarrena bideratuta dago enplegatzaile izango diren familientzako. Biak egingo dira ekainean Tolosako Kulturetxean, bat 8an eta bestea 10an. Hemendik gonbidapena egiten dugu, bai familiei, alde batetik olako kontratazioa behar dituzten familiei, bai arlo hontan edo sektore honetan lan egin nahi duten erabiltzaileei, eta bestalde, badaude bestelako entitateak honelako gaietan lan egiten dutenak, eta horietako batzuk gurekin harremanetan jarri dira, eta besteak hemen gauzkate. Ze bai ikusten dugu arlo honetan ezinbestekoa dela horretan lan egin behar duten pertsonak alde batetik errekurtso sozialetan gaitasuna lortzea, familiekin lan egin behar dutelako, eta etxeetan lan egin behar dutelako, eta egoera berezietan lan egin behar dutelako, eta bestalde batetik gaitasun teknikoa lortzea ere oso importantea delako, alde batetik horrela eskatzen delako, eta bestalde batetik horrek pertsona ere ahalbidetu egiten duelako. Nik uste dut sektorenetan behar zuela bultzada bat, alde batetik legea etorri zaialako batean, menpekotasuneko legeak behartzen diete zertifikazio batetara eta formazio minimo batzuetara. Orduan niri hau oso interesgarria iruditzen zait, guk ikastolatik ere konpromiso oso hartzen dugu, ditugun diru laguntzetatik, orain hobetuzeko deialdia daukagu, eta lanean balin badaude, pixkat bideratzeko ere ditugun diru laguntzak Tolosaldeko etxez-etxeko langile guztiak formatzeko. Nik uste hori importantea dela, baina oso garrantzitsua da egituratu egin behar ditugula. Egituratu behar ditugula eta taldeetan kokatu behar ditugu ordutegi batekin. Eta hor daukagu zailtasun handiena. Eta horretarako, formula desberdinak atera ditugu, bai atzalde gauekoak, asteburukoak, baina taldeak osatu behar ditugu. Eta horretarako nik uste oso interesantea dela, bere artean beharrak ikusteko behar dutela, familiekin hitz egin ordutegi bat jarraitu behar dutela, formazio ordu batzuk jarraitu behar dutela, eta ea, urtebeteko edo 2 urteko epean poliki-poliki, gehiengo bat formatzen hasten garen.